sartzen herrialdera, bestein hartzekin jolastera, zatoz bizikletan ibiltzera, eta hartz lagun pila ezagutzera. Bestein atzan jostagarriak dira, zuhaitz baten gainean dute etxea. Bestein hartzak, etxeko lanak hartzen etxea, egiten dira elkarlanean, zatoz txotxongiloak ikustera, bestein hartzen eman aldira. Ez diriko zoena daukate beti, elkarrekin jolasean alai eta pozik. Bestein hartzak, bestein hartzak. Arazoa eskolan.